Datorren uztailak 19an Galizia eguna ospatuko dugu berriro ere gure herrian. Dagoeneko 26. edizioa beteko dute Karballeira elkarteko kideek festa hau antolatzen gure herrian. Urtero bezala Inurritzako zelaia izango da festa ospatuko den eremua eta aurrez hilak 18an larunbata gaueko 11etan dagoenekoz galiziar giroaz gozatzen hasteko Iruñako Santiago Apostol taldearen emanaldia izango da musika plazan, euren dantzak eta folklorea aurkeztuz. Egun nagusia esan da bezala igandean 19an izango da, goizeko 10:00 augeta, Iruñako Santiago Apostol, Mazustegiko Grupo Osagarimos eta Zarauzko Karballeira kultura eta atzegintzeko elkarteko taldeen eskutik. Goizeko 11etan mesa izango da San Pelaioko ermitan. Ondoren eguardiko ordu batetan dantza saioak, Iruñako Santiago Apostol, Zarauzko Moilarri Euskal Dantza taldea, Mazustegiko Grupo Osagarimos eta Zarauzko Karballeira kultura eta atzegintzeko elkartearen eskutik. Egun osoan zehar bertaratzen direnak ohikoa den bezala eta oso gustoko duen bezala jendeak galiziar gastronomiaz gozatzeko aukera ere izango dute. Zelaian baskaria antolatuta egongo da. Morena izenez ezaguna den olagarro prestatzaile ospetsuak egindako olagarroa izango da bertan, baita lakoia, okorea, gazta eta ribeiro eta albariño ardoak. Prezio herrikoiak izango dituztela jakitera eman du Karballeira elkarteak. Bertaratzen bazarete beraz badakizue zer jana izango dela eta esan da bezala oso gogoko izaten dutenez herritarrak eta kanpotarrak Galiziaren gastronomia primeran prestatuta egoten da eta aukera utziezina izaten dute. Arratsaldeko 5etan atsedenik gabeko jaiak jarraitu egingo du. Musika eta dantza izango da protagonista. Iruñako Santiago Apostol gaita eta dantza taldearekin, Mazustegiko Grupo Osagarimos eta Zarauzko Karballeira kultur elkarteak euren emanaldiak eskainiko baitituzte. Beraz, Galiziaren folklorea eta gastronomia gozatzeko aukera berria uztailak 19an igande berezia izango da urtero bezala Inurritzara hurbiltzen diren guzientzat.